Gidari guzti jarriko nituzke behin kamioi bat o kotxe bat gertu pasatzen, a ber ze sentitu duen. Nola Maritxu, ze, osea, futbolean ari naizelako, o txandalakin nolako, o arropa zabala, osea, ez dut ulertzen, konklabe. Noiz izan da pasinoz muxukatu zeben azkenengo aldiza? Gorritu naiz. Hartu hura, eh? Hartu Gorritu naiz, gorritu naiz. Jo, hau non espero, eh. Nesketan gertatzea, momentu hontan daudela txirrindulari asko Vuelta a Espainian korritzen, eta ez daukate soldata bat. Bueno, krisis bastante potente bat pasa nun, eta esan dezan zuloa ondoro erori nintzala. Gogorrak izan gara edo ez? Bai. Bai? Galdera batzuk da pillar, bai. Ba, ikusiko duzu orain datorrena. Match podcasta. Kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Eukene Larrarte Arteaga. Ja kolorea ikuste diot, berdea, baldin bada ni pentsatzetena, ez zait gustatzen. Animako zara tematxa probatzera? Noski, noski, noski. Venga, Venga, topa. ba. A ber, ze gustu hartzen zatzun. Ba, txarra. Kriston txarra. Nik ez dakit hau jendea nola hartzen. Ez zait gustatu. Bueno, hemen zintzua izan beharra dago. Ez dakot zu inokin ondo gelditu beharrik. Ni kafeakin gatzen naiz. Ez que bain gainera tematxa ikusten mundu guztia hor Instagramen, ez dakit ze, baki ze, eta ni, ban, buf, uste ez zaitela gustatuko, eta usainduta neukan, baina probatuta ez. Samarra daukat zuek jarria zuela. Ta ja, lasai nago, porque esate daukat ez zaitela gustatzen, da ya está. Ez tozu gehiago eango orduan. Ez uste dut hurgatuko hala. Oso ondo. Bueno, eta hamarretak platerian be fruta pixka, holako. Bai, kirolari antxa. Hori da, hori da. Ondo. Goziakin zatoz edo zela zatoz? Ba, lasai, egia esan. Osea, nik uste dut pixkat informalagoa, ez, itxura, eta lasaiago. Egia esan, bestetan ja pixkat prepatuta, plan, bueno, a ber, hau galdetze bai, ate zein dian ere helburu, zein dian ez dakit ze, baino oso lasai. Egia esan, elkarrizketatan ni oso lasai juten naiz, eh? Eta gaur eguna, ba, lasai, gosaldu dut, egon naiz pixka, eta esan, ba, venga, venga, arrasatea. Zu tolosarra zara. Bai. Eta Tolosan oso txokolatero onak zarete. Bai. Jaten duzu txokolatea? Ni naiz oso gozozalea. Benetan, eh? Osea, ez naiz oso gozozalea. Gozokeritan gustatzen zait pastak, bizkoitxoak eta hola, galletak eta hola, bai. Baina txokolatea eta hola, ez naiz oso, baina bai, egia da Gorrotxategi eta Tolosa mazka, bazka. Ba, egiten ni oñatiarra naiz. Bai. Eta Oñatin be herri txokolateroa da. Oso txokolate ona egiten da gure herrixan. Eta ekarri dut probatzeko. Jo, ba, Oñatin Arantzazun baita, jo, erroskillak, jo. Baina hori ez zatzu komeni. Ez zait komeni, baina gustatzen zait, espero nere nutrizionista ikusten ez egotea. Aio. Bai, bai, bai. Bueno, animauko zara tematxa probau duzu, eta ez zuk gustau. Txokolatea ekarri dut. Martin Vale. Orbeako txokolatea, txokolate beltza %85, eta hau da beste nahasketatxo bat, txokolate txuria jogurrarekin. Oh. Animauko zara probatzera? Bai. Hontzatxo bat? Bai. Venga, ba, hartu libre. Zabaldu eta Hau zer da, esateko, a ber, Tolosako hobea dan, o hemengo hobea dan? Hombre, hau da esateko Oñatikoa hobea dala. Nahi zu bat? Venga. Ni probautako, baina, zalitz. Ona dago. Ona. Mm. Tolosakoa baino hobea edo Ez nago herrien arteko pike honen alde, eh? Mm. Ba, ez dakit esaten. Ez da beste munduko zer. Ikusiko duzu. Ikusiko duzu, hau ze berezixa. Hau txokolate beltza zan, %85, eta orain probatzera zoiezen hori da, txokolate txuria jogurrakin nahastuta. Biguñago dago. Ber. Ostra, hau oso ona dago. Ona, eh? Venga, bukatu. Buah, hau oso ona dago. Hau pila gustatu zait, porque egia da txokolate beltza askotan gehiago kostatzen zait. Baina hau oso ona dago. Oñatin dakotzu. Txokolate izan, museuan. Hau Tolosan enukan probauta. Ba, bakizu, Igual Gorrotxategi eta konpainiari esan. Jogurra eta txokolate txuria nahasteko. Agian nahastuko daue, eta Honekin ingo nukena arraiz keikak. Guk biziretan jateko eta egite. Beti txokolatea hola jartzen du de fondo. Bai, ondo gatuko zan. Oso ondo, Eukene, hasi gara pixka bat hamarretakoakin eta pixkat honek. Bidia zabaltzen dau hitz egiteko zure elikadurari buruz, edo asko zaintzen zaren, edo bueno, txirrindulari bazara, eta pentsatzen dut gaur egun txirrindulariek zuen elikadura asko zaintzen duzuela, ezta? Buah, elikaduran kriston meloia, osea, ni joan naiz 6-7 urte nutrizionista batekin, bueno, hasi nintzen 22, 21 urtekin, eta, ba, bueno, bai, nutrizio bat, dieta bat ematezu, eta gero egia da, ba, lehengo urten, buah, pues, egia esan pixka fondo ikutu nun ta hola, eta gauza asko askatu egin beharra izan nituen, ze ni beti oso zorrotza izan naiz ta hola, eta nutrizioa bat izan zan, ez? Eta nutrizionista gabe nintzen. Eta orain berriro hartu jot, eta ba, bai, ze tripatik arazok eukin nituen. Eta gehiago juten naiz nutrizionista, ziurtatzeko nahikoa sartzetela, minimoa sartu behar detena, gutxi gora jotzeko. Ze txirrindularitzan bai da oso sartuta, pisu gutxi baldin baukazu hobeto zoaz. Eta, ba, bueno, eske ez da hola ez da ez, baino bai, juten naiz. Baino gustoa, gustatzen zait, jatea gustatzen zait, gustatzen zait. Ez naiz erotzen. Pixatzen duzu, Jana? Oain hasi naiz. Ai, ama. Ez, baino bakizu ze kontuatu naizen, lehen ze gutxi jaten nun. <laughs> Horratik nahi naiz pixatzen. Osea, ni adibidez izan naiz beti, hor komedoretan da hoteletan karreretan ikusten nun jendea pixatzen dan, jo, dena pixatzen, joa, eta Ta ez, oain ni naiz pixatzen, porque hain naiz konparatzen leheno hartzen nun kantitatea oainakin, da esaten, jo, eske ze gutxiago jotzen nun, ez? Osea, oain pixatzen nahikoa sartzeko, adibidez, rekuperantea jakiteko zenbat proteína eta zenbat, zea, baino zentzu hortatik gero ja neurrik hartzen dituzu eta ez duzu behar, adibidez. O juten naiz kanpoa afaltzean, <laughs> ez dut emango baskula. Baina adibidez, podiumetan, oain klasikatan jarri genen garagardoa, goatzen naiz, Pogačarrek dena edan zun, bueno, nesketan hiruak edan zuten tragoz, pentsatu gabe. Eta gero hor beste, a ber, igual alkoholan zantzutikan ez zuen edan, ez? Baina ni bakit askok ez dute edaten nutrizioagatik. eta, bueno, barruaino edango nuke, osea, ya está. Osea, esan nahi dut, ez nuke pentsatuko hortan. Bakizu? Oso ondo. Beraz, zorroztasun puntu bat bai, baina zoratu gabe, ezta? Bai, nik bai. Matx hitza aipatuta zer datorkizu burura? Ba, nik matx hitza pila bat erabiltzet, gaina. Ah, bai? Bai, adibidez, jo, ba, pertsona batekin hola match in dut. En plan, jo que se, ba, esate dizut zerbait, komunen dakazulako, o feeling berezi bat hola, ba, asko itet, o, asko erabiltzen match hitza. Ta, bai, gustatzen zait. Bai. Bakizu jende askok, erlazioen aplikazio horrekin lotzen dauela? Ah, egia da, zeakin. Tinderrakin, ez? Bai. Bueno, ez dakit, nik esan badizut, behin erabili nula. Erabili nun gaina <laughs> lagun bat ta nik, genden liburutegin ikasten unibertsitaterako, eta 20 minutuko deskantsu baten esan genuen, venga, zitantzako aplikazio hau deskargatze dugu lehenengo aldiz. Osea, iruditu zitzaigun ideia bat inkreiblea, ikasten haizeaneko deskantsun irikitzeko. Vale? Iriki genuen biak kontua, claro, eta gero zeinek ikasi zuen, inorrek ez. Nik hortikan ez nun gehiago erabili. Nire lagun horrek bastante gehiago. Nei ez ziten funtzionatu. Match horrek no hubo match. Ni gehiago naiz, aurpegiz. Ja que gai beruak ikusten hasi garen, noiz izan da pasinoz muxukatu zeben azkenengo aldixa? Guau. Osea, de repente, eh? Ja sartu gara pixkat. Jo, Beroa, ez, eh? <laughs> Aste hau bertan. Eta horrek ez esan gura, arlo sentimentalian eroso zauzela, gustora zauzela. Bai, esan dezagun harreman afektibotan ondo nagola. Ez daukat bikoteik, baina, bueno. Oso ondo. Ba, hasi ingo gara bikote bila, ondo pentsatzen bazatzu. Bikote bila? Bueno, hasi ingo gara. Aha, vale. Joku hontan, erlazio edo lio bat topatzera goaz, agertuko zaizun pertsona horrekin. Vale. Espezifikatu egin bat, harremana o lioa dan. Nahi duzuna. Ah, vale. Baina bai edo ez, eta zergatik. Vale. Bai, bai. Vale. Nerea Mazo. Aktorea eta triatleta, 26 urte. <laughs> 27 kilometrotara. Hau da zure erlazioen joku hontan agertu zatzuen lehenengo hautagaia. Match bai edo ez eta zergatik. Bai. Bai, gustatzen zait. Fisikoki gustatzen zait, aktorea da, aktoreen mundu hori ez dakit, iruditzen zait, pertsonalitate ez da, ez dakit. Triatleta, kirolaria ere bai, bueno, kirolari eta kirolarien artean baita esate dizu pixkat erotu itea, baina, bueno. Bai, lehenengo bistazoa da, eta bai, match, match, match. Match, match. Oh, oso ondo, oso ondo. Venga, goazen bigarren hautagaixakin. Venga, hortxe bigarren hautagaia. Jon Ander, 27 urte, pilotaria eta 2 kilometrotara ba, zure inguruan dabil hau. Bai, Tolosakoa da, hau ezautzen, Ander Peña. Ah, pelotari izan baino lehen hau ezautzen niola, guain pixka famosoa da eta hola. Ez. Ez da nere estilokoa. Jo, ez que gero gaina guain Tolosan ikusi beharko dute, zeate gauza bat, jo. Azkena? <laughs> Alex. <laughs> Alex Aranburu, 29 urte, txirrindularia, 29 kilometrotara. Bai, Alex matx. Alex ezautzet. Bai. Lio baterako, eh? Harreman baterako. Bai, lio baterako. Harremana, ez dakit, eske harremana izan entzat oso, baina lio baterako bai, noski. Lehenengo jokoa gaindituta. Berotu gara pixkat edo? Bai, gorritu naiz. Hartu ura, eh? Hartu ura. Gorritu naiz. Jo, hau non espero, eh? Match podcasta da. Nik nahi dut ezagutu nire aurrian dauen pertsona hau zein jan. Nola aurkeztuko zinake? Ba, irakurtza gustatzen zait, kultura pila gustatzen zait, irakurri, zinea, seriek, gustatzen zait pertsonak oi muitze zaiena de baita, eta horri buruz hitz egitea asko gustatzen zait, animali gustatzen zaizki pila bat de baita, bueno, kirola egitea de baita asko gustatzen zait, eta listo, eta pertsonalidadez, ba, iruditzen zait nahiko, hola, muitua naizela eta hola de baita, eta lagunak itea eta hola bai asko gustatzen zait, lagun berriko jendea ezagutzea. Eta nongoa zara? Tolosakoa naiz. Oso tolosarra? Ez. Ez. Ez da, bakizu, Tolosako eta ze baita esatean, baina, bueno, bai, Tolosakoa naiz, baina Amezketan noa bizitzea. Gustatuko litzaiake hemendik urte batzuta esatea amezketarra naiz. <laughs> Bai, nere aitona eta Amezketakoa da, eta han baserri bat daukea, eta ba, hemendikan gutxia ere joango naiz bizitzea, eta ez naiz herri handitako, a ber, Tolosa dala, ez dala Madrid, ez dala, ez dakit nola esan, o Bilbo, Donosti. Baino herri txikikoa naiz gehiago, hoi sentitzet. Kalekume ba naiz, de baita esango dizut. Baina ber, urte batzuta ateratzen duten ziurtagiria de amezketarra. Amezketarra, ez da? Bai, pixkat. Esan doztazu, zinea, irakurtea, seriak eta asko gustatzen zaizkizula, gomendatu bakoitzetik bat, mesedez. Vale. Pelikula bat. Konklabe. Monotema dala guain. Ez, oso zine ona da. Eta liburu bat? Liburu bat Rebeka Yarros. Guain horrekin ari naiz, fantasia liburu bat da pixkat eta hola, bai. Hoxe. Eukene Larrarte, tolosarra, egun baten amezketarra izan nahi dauen pertsona. Bueno, zure aurkezpenean, zure zaletasunez, berba egin dostazu. Bai. Baina zure ibilbidea, zure gaur egungo jardunaz, edo inkluso zure ikasketez, ez dostazu ezer esan. Bai, zuzenbidea ikasiet, egia da hortik zerikusia dakaten gai batzuk badaudela nei, atentzioa ditze diatenak edo etorkizun baten hortara joko nukenak, baino, ba, ez dakit, osea, gero, ba, erreferente asko dauzkat, eta horietaz hitz egitea ere, ba, pertsonakin, da ber, konpartitze egiten, ba, ez dakit, ez? Zuzenbidea, Eukene. Wow. Wow. Zer da zuzenbidea? Zer da zuzenbidea? Ba, bueno, gauza bat erabaki nuna 18 urtekin, egonen más perdida que, vamos, ez dakit ze, batxilerren. A ber, ni beti berez nahi nun albaitaria izan. Animali pila gustatzen zaizkit, pila bat, eta go, osea, oraindikan baita ikustet, eta baina egia da gero ikusi nula zientzia eta jo bartzal, ez dakit ze, eta ni letratakoa nintzen gehiago. Eta ba, bueno, ba, hartu nun zuzenbidea azkenen, zabala dalako, eta ze asko dauzka, eta gero egia da, gustatzen zait, osea, ba, dia legek, arauak, baina gustatzen zaitena da, nei asko gustatzen zait eztabaidatzea. Bakizu, gai bati buruz eta argumentatzea, eta orduan zuzenbideak horretarako ze asko emate dizu, ez? Azkenen arauak iteia, eta iruditzen zait soziedadeak ja bere araua dauzkala eta legea atzetik doala. Orduan gustatzen zait nola ni gaur egungo gai jakin batzutan gaina, ba, bueno, asko molestatzen jatenak zuzenbidea oraindik ez dituela kontun hartzen, ba, gustatzen zait zuzenbidea hortara egokitu behar izatea. Legiak, arauak, justizia, aipatu duztazu, zure ustez Eukene zein ja momentu honetan dauen legerik injustuena edo bidegabiena? Nere ustez, trans kolektiboak ez dauka babesik, lege babesik ez dauka zuzenen. Egia da, trans lege berria eta zula Irene Montero, bueno, gobernuan zeonen, Baino oraindikan gauza asko suelto daude, ikusi dut baita orain dela gutxi resuma batun gai horri buruz baita, bueno, beren eskubide batzuk zehatu diala, eta mugimendu bat dago trans eta bueno, LGTBI kolektibon kontra. Eta egia esaten bazu hau da gai bat gehiena moitzeitena. Osea, ni ere baita kolektiboko parte naiz. Baina, bueno, kolektiboko parte izan gabe ere, iruditzen zait azkenen, osea, oso basikoa da, oso oinarrizkotza da. Osea, pertsona trans batek ez dio inorri molestatzen, ez dio mina inorri iten. Orduan, ze bai beraien aurka egiten. Eske ez dut ulertzen. Gaina, kasu hontan pertsona bat trans izan leike, baina ni ez naiz pertsona trans bat, cis, pertsona cis bat naiz, baina nik adibidez bai sentitu dut nere identitateakin, azkenen nik identitatea erlazionatzen eta adibidez asko jazkerakin, nola jazte zean, porque espresatzeko modu bada ere baita, ez? Gero izakera eta bar, baino arropakin asko esatezu, ni behintzat asko erabiltzet espresatzeko. Eta txikitan, ba bueno, ni goatzen naiz, gehiena gustatzen zitzaitena txikitan zala, galtza batzuk neuzkana txandalanak, eta gustatzen zitzaizkitela. Gero amak igual, soineko bat o jartzen ziten, no, a ber, sin más. Baina gehiago gustatzen zitzaiten txandala. Eta gero hortikan, ba, 16, 17, 18 urte, jo nun gehiago adibidez, ba, bueno, pixka bat, femeninogok zian arropata, baina gero adibidez urtekin da eta kontuatu nintzen, ba, ez, arropa zabala gehiago gustatzen zaizkit, maskulinogok emateuenak. Osea, beti eukiet nere barrenen zea hoi de baita, osea, azkenen identitatean zentzua dakana. Ta iruditzen zaidala azkenen, ba, betikoa, genero estereotipo batzuk daude, eta baten hau besten, eta arropak ere baita hor kolokatu iteizu leku baten. Ta nik uste nere bidea aurkitu detela, oraindikan badaude zeak, ba, imaginatu pertsonak daudenak, ba, hoxe, eske, beraen kontra idea egiten, oinarrizko eskubide batzu dira. Orain kolektiboa eta feminista asko ere baita egite duen bezala, izen askotaz apropiatzen ari gea, eta hola pixkat buelta emate zaio, ez? Osea, ba, adibidez, gay hitza gu orain erabiltze duen modua, lehen igual, gay igual inoiz ez, baino marikon, egia da, segun zenek nola esateun ta nola esateun, baino nik adibidez nela nahi, marikon, deitze baiot, ni apropiatu naiz izen horretaz, eta ez naiz hai konnotazio negatibo bat ematen nahi. Ulertzezu orduan maritxiko? Bai, maritxiko naiz. Ni orain esateukan nere buruari maritxiko naizela, baino leheno txikitan zuk osea, ez zinan kontziente, osea, nola maritxiko, ze, osea, futbolen ari naizelako, o txandalakin nolako, o arropa zabala, osea, ez dut ulertzen. Eta gero, aldi beren, nei gustatzen zait igual egun baten soineko bat eta takoia jartzea, ya está. Osea, eske, ah, ze importa. Askeak izan behar dugu, ezta? Nahi dugun Bai. egiteko eta inongo kritikarik kanpotik ez jasotzeko. Bai. Ziklismoa edo txirrindularitza eta errepideko konbibentzia. Pff, ba, oraintxe bertan nahiko kezkatuta nago, ze azken aldin nahiko istripu dexente diauten, altean, aita eta seme bat, ba, akatu du kotxe batek, Usurbilen bai duela gutxi, Tolosan bai aziente bat egon da, bueno, ze asko egia izaten, ez, istripu asko. Orduan, nik iteten, eske ni oso kritika naiz bi alderdikin. Ta nik beti esaten, ni txirrindularia naiz, bizikleta gainen noa, baina kotxen bai noa, egunerokon. Orduan, eske bi alderdi ikusten ditut, eta ze gertatzen kotxen doan askotan ez dula txirrindularian alderdi ikusten, bazalako txirrindularia. Gidari guzti jarriko nituzke behin kamioi bat o kotxe bat gertu-gertu pasatzen, a ber ze sentitzen duen. Baina, claro, gero ez da lehen txirrindularitan baita. Telefonokin, binaka joan beharren hirunaka, semaforo pasatzen, ni naiz kritika bi alderdikin. Iruditzen zait egon behar dula edukazio bial bat. Ez da buena. Ez da ona. Jende askok ez daki adibidez linea kontinua zuk aldezula pasatu metro terdi, baino gehiago metro terdi uzteko txirrindulariai. Osea, ez jakintasun bat bai badao, baina beldurra emateitena da gehiago amorrukin ai diala gidari asko hitz egiten txirrindularitaz. Onartu beharren ibilgailua gehiago geala. Betikoa da, baino bizitza badao eta ez gea ezer. Guk ibilgailu baten aurka txirrindularik ez gea ezer. Goaz, maillot batekin, likra batekin, kaskoa, eta ya está. Bueno, aipatu ez da zu maillota, kaskoa, bizikleta bai ikusten dugu hemen, zure bizikleta, postureo asko dau txirrindularitzan? Ah, opio, pila bat. Bai, a ber, de baita iruditzen zait bizikletak eskatu diteula. Eske Mateu, ta nik kriston amorrua emateit, ze aurreko ere bai Pogacarrek egozun bideo bat kaballitoa egiten, eta Instagrama igotzeutan, Flipatu egite. Bakizu zenbat jendek ikusten hoi. Hoi ezin dezu egin. Eta ezin dezu grabatu eta igo. Gero, taldetan, postureoan aldetikan, eske gaur egun nik esate batez besteko talde bakoitzen pertsona badaola, influencer puntua dakalako, ondo ibilikoa bizikleta, baina influencer puntua dakalako eta horregatik daolako talden saldu ingo dulako bizikleta, maillota, segidorek, YouTubeen blogerra da, eta hau dena, orduan, Postureoa badao, baino ni adibidez ez. Zure zaletasunez, hasieran hitz egin dostazu, hobiak eta aipatzen hasita, atentzioa emuten dost, Tatuajeek, ez? Bai. Bai, bai, hemen bai. Zenbat tatuaje dakotzu? Ez det kontatu. Bat, bi, hiru, lau, lau, ez? Lau, uste dut. Eta historia bereziren bat badakoi, kontatu daitekenik edo? Ez bereziki, hau izan zan lehenengoa, dala Medusa, mitologiako, bueno, pertsonaia bat, baina hau izan zan lehenengoa, eta lehenengoa zan, ba, bueno, rompemos el hielo, eta zerbait edo gustatzen zait, eta ya está. Osea, gero ere bai hasieran gainean haizu egin, ta ez dakit ze esan nahi bilatu, ni behintzat ez du zertan. Gero hemen ere bikatu dia, eta bueno, nahi nien in bozet, osea, pixkat grazioson, realismo nin beharren, ba, hola, nere bikatu dia, eta osea, animaliko maitasuna. Ta hau pixkat bai nun, da Bihotz bat, ezta? bihotz bat sutan. Bueno, hemen egia pixkat esan nahi hauka, baina, bueno, ez da superimportante, baina egia da eduki nula prozesu bat, ba, bueno, karakter asko daukat, pertsonalidade asko daukat, eta ba, bueno, egon dia pertsona nere ingurun ez diatena ondo egin, txirrindularien mundun, asko, ni oso gaztean nitzanen, 18, 19 urte, jo, pixkat, sentiarazi ziatena gaizki, ba, neukalako oso karakter fuertea. Eta orduan prozesu bat eukiet, nere burua onartu, eta orain harro esate diatenen, eske ze karakter daukazun da, nik, buah, kristona, flipas, kristo karakter daukat eta orduan bada pixkat esplosio bat nahi da hor. Eta gero hemen bizkarren dauka dragoi bat, ze, bueno, pelikulatan eta hola ere bai asko gustatzen zait fantasia, tala eta dragoiak ba, pila gustatzen zaizkit. Eta dragoi bat daukat, eta ya está, dauka, beste esan nahi, eta gehiago egingo ditut. Bueno, goi mailako txirrindularia zara. Baina zu, kirolari profesionala sentitzen zara? Kriston galdera da, porque nik alde batetik sentitze profesionala naizela, ze profesionala naiz. Adibidez, nesketan gertatzea, momentu hontan daudela txirrindulari asko Vuelta a Espainian korritzen, eta ez daukate soldata bat, ez daukate diru sarreraek. Orduan, nahi izaten profesionalak, pertsonalki ai dea entrenatzen asko, egun baten profesionala benetakoa izateko. Ta ni hor egon naiz baita. Ta errepiden hor nago, nik errepideko talden behintzat ez dut ezer irabazten, ez daukat soldata bat. Orduan, ari naiz profesionala izaten errepiden, benetako profesionala izateko. A ber, mutilekin alderatuta, Vuelta a Espainian ez dago inor Vuelta a España korritzen soldata bat eduki gabe. Nesketan oraindik bai, horregatik oraindik prozesua, osea, oraindik geatzea, eta profesionala izate horren definizioa nahi baita super zaila egite zait. Injustua da gizartia eta kirola orokorrian soldatara etorrita, emakumezkoen kirolakin? Bai. Eta Kontua zer gizonezkoekin da, ere bai, eh? gizonezkoekin konparatzen garela, alderatzen garela, edo zein da zure iritzia? Osea, gizonek asko irabazten daue, batzuk. Bai. Baina zuen aldian asko irabazten daue. Injustua da kirola emakumeekin? Bai, noski. Bai, eta eske, Gehiago irabazi beharko zenuke? Eske nik ez nuke neurtuko gehiago irabazi edo ez. Nik bakizu zer dan aukera berdintasuna. Bakizu gertatzen, gizonezkoekiko ez daukagu aukera berdintasuna. Orduan, gu guain adibidez, pelotoian, eta Marian Vos esan dut, porque da eredugarri borroka hontan ere baita, beak esateu guantxe bertan ez duela eskatzen soldata hobegok, eskatzen duela telebista gehiago. Hortik etorriko Hortik etorri dalako. Porque nik ez dut sinisten pertsona bat txirrindularitza ikusten jartzeana nahiago duela ikusi mutiena o neskana, biak ikusiko ditu. Osea, ze importau Flandes mutila o neskana. Osea, pabeo, jo Paris-Roubaix pasatzen espektakularra da igualmente. Dinamika desberdina dia o lo que sea, baina oraindikan hoi eskatze. Ta gero kirolari aldetikan, ez txirrindularitzan, orain dela gutxi ikusi nun, Asier atleta, naparra, ite dituna baiak, jode, guen, bera Martinez izena. izan leke? Asier Martinez, Bai. bale. Bere elkarrizketa bat, eta kiston elkarrizketa ona zan. Eta beak esatezuna, kirola oso injustua da kirolarekin. Azkenen emaitzen, askotan diru sarrera emaitzen arabera da ere baita. Eta jun baten, ba, ni Europako azpitxapelduna izan naiz, baina horregatik ez dut diruik eduki, eh? Ze injustua, ez da? Bai. Orduan, eta egun baten zea hoi, eta bi hilabetez gehienez, eta ya está, eh? Edo joko olimpikotatik kanpo gatzezea, eta ya está, eh? O, bakizu, orduan, nahiko injustua da, baina uste dut baita datorrela, ja Euskal Herriako gehiago estatuak, Espainiak, mundu mailan kirolai ematen dion garrantzia. Osea, nik hemen oraindik sakonago joko nuke. Osea, iruditzen zait instituzio mailan kirolariek azkenen ez gea langile publiko guk selekzioekin jute geanen, ez gea Espainiai errepresentatzei nik, ez? Osea, ez irabaztet hortikan. Osea, Ezer ez, ez? Osea, kirolai emate zaion joku olimpiko batzutan, eske Espainiak ez du ezer inbertitzen. Bai, iruditzen zait, kirola de baita oso prekarioa dala, ibilbide motzekoa, eta kirolarik horren osea, kontziente izan behar deula. Ez da. Pistari buruz oso gutxi hitz egin dugu, txirrindularia zarela eta esan dugu, baina bueno, bereziki hori da zure espezialitatea, ezta? Eta hor zara, benetan zure maila onena hor emon duzu, Europako azpitxapeldun, belodromoan bueltak aritzia, ez al da aspergarrixa? A ber, lehenengo aldiz jute zea belodromo batea eta bueltak ematea, ba, egia da, igual ez dala apasionantea. Egia da de baita igual hemen Euskal Herrin dauzkeun eredua, ba, karo, Donostin daukeun belodromoa, apa kaixo norbaitek entzute bait, instituzioak, Euskal Gobernua, belodromo berri bat behar dugu. <laughs> Eske ez da belodromo bat, osea, zu, belodromoa da egurrezkoa, 250 metro, beroa, azkarra, velozidadea, Donostiko belodromoa da, 5 gradu, zementuzkoa, berrehun da piko, osea, 250 baino metro baino gehiago, ez dauka zer ikusia, de baita. Baina gero lehiaketetan adrenalina hoi, azkar, ez zea aspertzen, super divertigarria da. Da gauza bat errepideak ez diten ematen. Osea, Euskal Herrin txirrindulari asko pistatik atea ja. Asko, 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 asko. Euskal Herrin da, bueno, Espainia mailan ere baita, orain errepiden, osea, ikusten dituzunak, Lotte Kopecky nondik dator. Osea, ni Lotte Kopecky guai mundu guztiak ezautu eta duela 2 urtetik, baina nik bastante aspaldigo beakin kointziditu nun pistan 18 urte nezkanen, eta hortik dator, eh? Eta mutietan bai, Geraint Thomas nondik dator. Osea, a ber, esan nahi dut. Eta Euskal Herrin da Espainian ez da errepidea, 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 errepidea. Osea, ez dute nahi ez pista eitea, ez ziklokrosa eitea, ez mountain bike eitea. Ez gaude modalitate horien alde, eta orain ataia, ba, Puck Pieterse, Pauline Ferrand-Prévot, o, jo que sé, Lotte Kopecky, Van der Poel, hauek denak, eta hoi pixka bat hausten nahi dira, baina Espainian oraindik jarraitzen du errepidea, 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 errepidea. Eta nik hoi ez dut inoiz utziko pista. Inoiz esan dizute Sunen antza dakotzula? Ez. Ah, ez Sune gaina. Jo, ez. Bai? A ber. Begira mugikorra. Ui, ba, nik ta dena ikusteet. Bai ala ez. Izan leike, bai. Irrifarra. Josune Arakistain. Eukene Larrarte. <laughs> Ea pa Sune zure fana naiz. <laughs> Oso ondo, ba, honek bidia zabalduko dazku edo paso emango digu eguneko bigarren jokua egiteko, entzumenaren jolasa. Eguneko bigarren jolasarekin jarraituko dugu, Eukene, hemen txirrindularitzari edo ziklismoari lotutako hiru bat kantu jarriko dizkizut, eta hasiera entzunda, ia kapaza zaren, ze kantu dan, izenburua, eta ze talderena dan esateko, bale? Uf, bale. Bai, hau bakit. Huntza da. Aldapan gora, esango nuke dala. Ai, pila gustatzen zait. Venga, ba, jarri ingu piti bat eta abestu ingu, ez? Vale, oh, ai, Venga, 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 bai. Claro, ni be animauko naiz. Venga, ber dakigun lehenengo esaldi horrek. Venga, Suneren kantua. Ba, Sune! Dian gora, burua, galtzen dut maiz, herriko kaletan, Sarritan, galdu izan naiz. Egiten zituen kultura, eta hura. Ez ezaguna kantua, eh? Bai. Lotura, lotura, Aldapan gora. Osorik oso. Bueno, ez da txirrindularitzako kantua, baina aldapan gora eta bera lotu leke, ez da txirrindularitzari. Bai, aldapan gora nazioarten txirrindularik ezautu egin zuten, bai, eta, osea, kiston boom hau izan da nahi pila gustatzen zait. Osea, karretera, osea, karrera baino lehen askotan jarri dut kanta hau. Goazen, Eukene bigarren kantua entzutera. Antzi bai? Ezagutzen dut, txi, bakit. Txi, hau ez dute jartzen E T B-n. E T B-n jartzen dute. Txirrindularitzari oso lotutako kantu bat eta orain dela gutxi asko entzun duguna. Bai. Baina orain ez dakit esaten zein dan. Venga, jarringo dugu eta pixkat gehiago entzungo dugu, a ber. Vale. Goizero irrifarra. Zein ja? Itxi, itxi, itxi. Oso modan dago, eh? Bai, eta bakit, baina bakizu gertatzen zaiten askotan ez dakizkitela izenburuk. Letria ez dakigu, ez da, kantuen diteko. A ber, itxi, eh? Igual, oin, Igual estribilloa. Venga. Dab, dab, kantua da, eta zeinena da? Zeinena izan leke kantu hau? Dab, dab, da kantuan izena. Abeslaria zein ja? Ez dakit. Janus Lester euken, eh? Barkatu. Denekin. Hau itzuliko kanta ofiziala da. Claro, bakit. Eta banekin egon dala a tope, baino bakizu entzun dezula hainbeste, bakizula, baino gero ez dakizula zera dan, ba hauxe gertatu zait. 2025eko itzuliko kantu ofiziala. Bai. Ziur nintzan itzulin, eta beti jartzen zuten, sí, bakit, irratin nintzan. Bigarrena falla baino zu, eh? Bai, baina bueno, nola lehenengo asmatu dut behintzat, ba, bueno, aherren naizen oso gaizki batzen guain. Venga, hirugarrena eta azkena goazen entzutera. Ez da hain ezaguna, eh? Edo zaharragoa da. Jarri dira berriz erpidean. Bai? Hau Sagardui da, ez? Ale Sagardui ez. Entzun, entzun, pixka bat gehiago, a ber. Torpedaren buruan jarrita doa. Ondiok ez? Goazen, eh? Euskadiko txirrindulari taldea. Hau 100% txirrindularitza da, eh? Bai. Ontxe etorriko da estribilloa, eh? Antzik bez, ez da? A ber, oraingo estribilloakin. Maldan gora, euskal txirrindulariak. Oso gaztia zara. Ba, egitu zeinan hau. Ez, zein da? Etxe. Ah, bai. Maldan gora, kantua da. Eta hau noako intzun. Euskaltelendako oin dala ja urtetxo Ah, bat. bai. Ostra, eske hor nik genuen ez da ikusten bizikleta, ez da zer. Claro, zu pentsatu 17 urtekin sartu nintzala txirrindularitzan. Osea, barkauta nago, ez? Hau, bai honetatik. Claro. Vale. Hemen adin kontuatik ez duzu arraposta. Bai. Oso ondo, Eukene, ba, serioago jarriko gara eta beti galdetzen dizuet zue bizitzako momentu onena eta txarrenari buruz. Txarrena zein izan da? Puf, txarrena lehen urtea. 2024 bastante urte txarra, kontsideratzet. Ez da, a ber, jokutatik kanpo gatzea izan zan, como la puntillita. Baino arlo pertsonalen de baita, ba, bueno, krisis bastante potente bat pasa nun, eta esan dezagun zuloa ondo erori nintzala. Eneon ondo. Eta, ba, bueno, gero baita, ba, joku olimpikon kontu hori etorri zan da ez ziten bate lagundu. Orduan, bai, lehen urtea, esango nuke. Eta momentu onena? Lehen urten, horren gaizki neon momentu baten, ezautu nun nere idolatako bat. Henar Alvarez ezautu nun. Ez dakit ezautzezun. Ez? Jo, ba, oain programa bat dauka, Televisión Españolan, podcastetan ibiltzea, bueno, bea guionista, idazlea, tal. Eta etorri zan Bilboa, ba, bere liburua sinatzea. Ta eske, fan naiz bere fan, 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 eta hara jo nintzen, ni ez naiz inoiz joan, ez dut inoiz in kola bat ezertako, hola. Osea, naiz inoiz izan super fan de nadie, baina pertsona honengatik egin nun ordu bete eta pikoko kola, bi hitz esan ginean, gero bai bakizu gerta ez zaiten, idolokin, en plan, bakizu aldi zutela igual decepzionatu, ez zan pasa? Madonan kanta bat zeukan fondon, ezautu nun eski esan nun dena perfecto, osea, dan bezala bea. Bea ezautu nun, eta ume txiki bat bezala. Feliz. Oso ondo, ba, momentu onenak eta txarrenak ja aipatuta, bukatzera goiaz gaurko solasaldi eta podcast hau, eta bukaera oso oso potentia da, eh? Oin arte gogorrak izan gara edo ez? Bai. Bai? Galdera batzuk hola pillar, bai. Ba, ikusiko duzu orain datorrena. Euskaberrek babestutako tartea. Matx erronkarekin bukatzera goiaz gaurko podcasta, eta hemen, beste gonbidatuekin egiten dugun moduan, hau be guztiekin egingo dugun erronka da, eta pixkat nahi duguna da zuen abilezia eta zuen indarra neurtu, bale? Lehenengo jokuan abilezia neurtuko dugu, egositako arrautza bat emango dizut, eta saiatu behar zara 30 segundutan esku bakarrarekin arrautza zuritzen. Hartu, 3, 2, 1, aurrera! Hartu dau eskuineko eskuarekin Eukenek Bere arrautza, lehenengo kolpe gogorra, 500 metro faltan. 10 segundu, 11, errepidera itsatsita, badoa 15 segundu, 16, 17, 18, 19, 20, Ja. Ai, itxoin zati bat. Ja. 20, 43. Haze esprina. Jo, baina eske hasieran ezin nun. Haserretzen hasi naiz, ezin nun hautsi hasieran. Eukene, bigarren jartzen zara sailkapenean. Bigarren. Mikel Linazasoro da momentu honetan liderra, Ah, 20, baina eske bea, bai, baina eskalatzailea da. 20 13, eh? Beak egin du, 20 20 13, zuk 20, 43. Baina bea gaina eskalatzailea da, eskukin ez dakit ze... Ondo dago, nire denbora. Oin indarraren erronka jarriko dizugu eta jokua berdin-berdina. Hau arrautza normala da, ez dago egosita, 30 segundu emango dizkizut arrautza hau hausteko. Hasiko gara, 3, 2, 1, aurrera! Venga, Eukene! Venga, gora arrautza hori, gora arrautza hori. Itxoin, rekolokazioa. Bai, baina kontuz, eh? Goian eta behean, eh? Venga, gora arrautza hori, gora arrautza hori. Ondo ikusi dadila, 13, 14, 15, venga, indar hori, Eukene, venga! 19, venga, 20, 21, 22, gora arrautza hori, venga, azkenengo ahalegina, azkenengo esprina. Venga, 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 26, 27, 28, 29, 30! Bukatu da jokua! Eh? Eta zer, hain gogorra da arrautza bat, ala? Bai. Leheno pila kostatu zaizu itzea hasieran, haustea, lehenengo zea. Ezin dut, ez daukat indarra behatzetan. Jo. Lehenengoa bai, bigarren postuan, Mikelen atzetik. Mira, eman di gogoa hola hartu eta hola egiteko. <laughs> Oso ondo, Eukene, ba, honekin ja bukatzera goiaz. Gaur bereziki oso oso gustura egon naiz, asko zabaldu zarelako, eta hori asko eskertzen da. Eta bueno, jokuan parte hartzeagatik, hementxe, Euskaberreko Ah, bale. arrautzak zuretzat izango dira. Eskerrik asko. Zer egingo duzu arrautzarekin? Ona zara sukaldian edo? Ez, ez zait gustatzen. Ne gustatzen zait jatea, ne gustatzen zait norbait prestatuko ditena egunero janaria, eta ni jango, eta gero ni garbitu. Garbitzea eta dena, perfektua, baino prestatzea ez zait gustatzen. Justua. Ni preparatzea justua, bizirauteko, nutrizioa <laughs> mantentzeko. Ba, ez zait gustatzen. Ez. Eukene, ba, mila esker, gurera etortzeagatik eta plazer handi bat izan dela. Nerea, kriston gustua naiz, super divertigarria izan da, tematxa probatu dut, indarra falta zait, pikatuta nago, pixkat burumakur noa, baina oso pozik egia esan, ba, plazera, nerea. Eskerrik asko, bostekoa eta suerte denboraldi izan. Oso ondo. Ke guai, oso ondo pasa dut. Match podcasta. Kirolarien beste aldea.